Atzo astelenean Irungo Udalak Irungo Kirolaren sariak banatu zituen, horien artean Irundarron saria ere eman zuten hiritarrak erabakitzen duten saria hain zuzen ere. Sari horietara nominatuak zeuden Irungo kirolari batzuk eta horien artean Aritz Larrarte eta Gorka Pablo zeuden, Espainiako trinketeko txapeldun ordeak. Gaur hemen gurekin daudenak. Kaixo Aritz, kaixo Gorka? Kaixo, hartu da hon. Azteko, pozik egongo zarete nominatuak izan zinetelako eta aintzat hartu zelako zuen ibilbidea eta zuen garaipenak, ezta? Bai, sorpresa bat izan zen ez genekien holako saririk aurten inbartzenik eta konten egia zen ez. Lehenko urtean azperit txapeldunak izan ginen, baina azkeneko urteetan Gorkak batez ere txapelduna izan da gehienetan eta pozik egia zen. Irundarra izan eta zuen hirian hori da kontuan hartzea eta aintzat baloratzea, zuek lortzen duzuena garrantzitsua da zuentzat ere, ez? Bai, guretzako arro sentitzeko sari bat izan daiteke, egia esan zai dakagu irabaztea, azkenean izen garrantzitsu asko daude, baina bai, arro sentitzeko gaude, bai. Eta, aipatu dugu nominatuak izan zaretela, txapeldun ordeak, Espainiako trinketeko txapeldun ordeak izan zinetelako, hori ere garaipen ederra, ez? Garrantzitsua izan zen, nola sentitu zineten, nola baloratuko zenuken hori? Txapelketa, begenekien lehengurteko txapelketa zaila izango zala irabaztea, Argentin bat etorri izan jokatzera, eta munduko hoberenetarikoa zen, eta orduan genekien zaila izango zala, baina behintzat finalera jokatzeko aukera izan genuen, finala, eta partido polita egin genuen eta konten. Orain pandemia dela eta azken bi urtetan kirolarien egunerokotasuna eragin askoa izan du hortan. Pentsatzen dut, zuen prestaketak denak helburu batekin egiten duzuela eta hori lehiaketak izaten dire. Pandemia dela eta asko bertan bera gelditu dira eta nola egokitu duzue zuen egunerokotasuna hortara? Ni egia esan, daramat, orain 7 hilabete jokatu gabe. Lehen urteko azkeneko txapelketa, Euskadiko txapelketan, azkeneko jardunaldietan istripu bat eduki nun, eta orduan orain arte egon naiz ezer egin gabe. Así que orain hasi naiz berriro, forman jartzen naizen eta ondo iristen geren aurtengo txapelketatara. Hori da, txapelketa jokatzea bera, azkenin garaipen bat da, ez? Helburu hori izatea eta zuen egunerokotasunean martxartzea hori ere garaipena izaten alda, ez? Azkenean 2008an batez ere eta 21an txapelketa asko bertan bera gelditu zian, da baina normaltasunean gaude, Gipuzkoako txapelketa jokatzen orain, iaz zuk aipatutako Espainiako txapelketa, eta behintzat parte hartzea eta egunerokotasun bat izatea, ona da, guretzat. Batez ere, azkenean ez dakagu beste kirol batzuen duten jarraipena, eta behintzat egunero hortan ibiltzea eta ondo. Hori aipatu behar nizuen, trinkete azkenin ez da kirol nagusietako bat, eta nola ikusten duzu eskualdean pixkot trinketearen egoera? Ikusten duzu etorkizunik badela, zaila dela? Egia esan ez dago asko trinketea jokatzen duen jende askorik eta jokatzen dutenak nahiko heldua dira. Gazte asko hasten dira, baina gero uzten dute. Normalean futbola edo beste kirol batzuk nahiago dute eta zaila dira, orain badaude 4-5 pertson oso gazteak eta oso ona dianak eta beraiek izango dira azkenean aurrera aterako dutena, kirola, baina hemen egia esan ez da asko jokatzen eta ez da ezagutzen ere. Jende askok esaten duzu trinketea jokatzen dut eta ez dakit ze kirola den eta
Orduan, pues, bueno, sari honen helburua ere, pues, pixkat ikusteko edo jendea jakiteko ze kirol den, ona da, guretzat. Horrelako ekimenak egitea eta hori da, zuk aipatu bezala, garrantzitsuak dire ezagutzera emateko eta ikusteko hemen hurbilean ere baditugula gainera garaipen onak eskuratzen dituzten kirolariak eta horrek ere eginen du gaztetxoak agian hurbiltzea eta ikustea eta hori da, ez? Azkenean hemen Espainialdean jokatzen da, gure modalitatea jokatzen da batez ere Irunen eta lehen aritzek esan bezala, ni eta nire aurreko bikotea Ander irabazi genituen Espainiako txapelketa gehiena, gero gure aurretik gontzan Aritz eta Asier, ez naiz oker, baina hori azkenean edo hemen edo Iruñan eta gero bestela iparraldera joan behar gara jolastera. Eta zer uste duzu dela garrantzitsua hori berriz ere indartzeko edo sustatzeko kirola eta batez ere igual garrantzitsuena da gaztetxoak hurbiltzea eta ikustea eta ezagutzea, ez? Eta zer uste duzu egin daitekeela hori sustatzeko? Nik uste dut igual eskola kirolean kirol gehiago sartzea edo behintzat ez dakit hilabetean behin o lo que sea, kirol desberdinak erakustea ez eta gero beraiek aukeratzea berze kirol gustatzen zaion, ala ez. Porque lehen esaten dizuna da, gehienak betikoak egiten dute ez, futbola edo eskubaloia edo beti daude 3-4 kirol, baina hortik ez dira ateratzen gehienak. Eta orduan, hori beste kirol ezain, ezagunak hori, pixkat ikustea eta beraiek erabiketzea, saber ondo datorkin, ala ez. Eta zuen inguruan, ez dakit orain ze prestaketetan zaudeten, zein den zuen hurrengo erronka, kontatu pixkat, zer duzuen hurrengo hilabetetan hitzordua edo prestatua edo? Orain gaude Gipuzkoako txapelketan, txapelketa erdian gaude, gero uste datorrela Gramni, dela provintzien arteko txapelketa bat, Gipuzkoak ateratzen du selekzio bat, gero Bizkaiak beste bat, eta Nafarroak, Rioxak ere uste ateratzen duela. Gero dator Euskadiko txapelketa eta gero udara baino lehen Espainiako txapelketa. Eta horren ostean udara bukaeran udara erabiliko genuke munduko txapelketa prestatzeko eta gero udara eta gero munduko txapelketa dator. Ederki, eskerrik asko Aritz eta Gorka gurekin izateagatik eta zorte on hurrengo txapelketetan. Eskerrik asko, zuei.